Deustuko Unibertsitateko kampusa handitzea, jarduketa estrategikoa da Bilborako. EHU UPV-ko kampus biosanitario eta teknologikoaren handitze planifikatuak bezala, ekintza bide honek indartu egingo du hiriaren eginkizuna unibertsitatean, jakintza eta espezializazioa zabaltzen lagunduz. Gaur Deustuko kampusa osatzen duten elementuak hainbat hezkuntza eraikin dira, kiroleremu bat, liburutegia eta ikasle egoitza nagusia. Indarrean dagoen planak aurreikusten zuen handitze hau, horretarako unibertsitatearen atzealdeko mendiegala utziz, Enekuritik Artxandarako errepideraino. Aurrerakin honek murriztu egiten du lur erreserba hori beharrezko gutxiengoraino, ahalden lur natural gutxien okupatzeko, hiri jasangarriaren ereduari jarraituz. Gaur egun, orain dauden eraikinen atzealdetik Euskotreneko trenbide zaharra doa. Kampus handitzean desagertu egingo da oztopo hura, zaharra eta berria hobeto integratzeko. Proiektu honetan, gutxi gora bera estalpeko 42.000 metro karratu berria aurre ikusten dira. Berrikuntzari lotutako hezkuntza eraikinak, kirol eremu berri bat eta ikasle egoitza nagusi berria. Azkenik, esparru hau ordenatzean, errespetatu egin beharko da edonola ere, mendiegalaren paisaia integrazioa, beharrezko neurriak hartuz begi inpaktua arintzeko.